Florian eta Francesc zabor kudeaketan adituak dira. Florian Austriako ingurumen ministerioko aholkularia da eta bere herrialdean esperientzia handia dute hondakin organikoak bereiztuta jasotzen. Austrian 450 konpost planta daude eta gehienak 160 nekazariek kudeatzen dituzte. Bertan sortutako ongarria euren zelaietan erabiltzen dute. Francesc berriz, Kataluniako hondakinen agentziako teknikaria da. Katalunian duela 2 urtetik udalerri guztietan derrigorrezkoa da materia organikoa bereiztuta jasotzea. De los 700 municipios en Cataluña que han implantado la recogida selectiva de materia orgánica. 700 herritan martxan dute jadanik bilketa sistema eta aurten 400.000 tona baino gehiago jaso dituzte. Jasotako hondakin organikoa tratamendu plantetara eramaten dute konposta edo energia biogasa sortzeko. Cristina Enea Fundazioak zaborren kudeaketari buruz antolatu dituen jardunaldietan hartu dute parte adituek. Gaurkoan materia organikoaren berrerabilera hitz egin dute. Datozen 2 ostegunetan ere, zaborren kudeaketari buruzko jardunaldiak egingo dira hemen Cristina Enea Fundazioaren etxean. Hitzaldi irekiak dira, interesa duen ororentzat.